Bihar kontzeptuak prokrastinazioa dakar. Prokrastinazioak beste era bateko denbora okupatze bat, eta denbora okupatze horrek aldi berean barne ezagutza bat. Biharren bitartez nire indarrak eta ahuleziak landu nahi izan ditut. Itxaroten geratu ordez, beldurra hauei aurre egin eta fisikalizatu. Biharko utzi inoiz bukatua izango ez liteken guzti honi, denbora eta espazio txiki bat dedikatu. Bihar dator duela 3 urte idatzi nuen tekstu batetik. Beti ematen du ez dela momentu hoberena, bihar hobeto egongo dela, edo geroxeago aukera gehiago edukiko ditutela, edo ordun beti itxarote hortan ikusten den nire burua. Saiatu naiz hitzak akziotara pasatzen. Asko jolastu naiz tekstuaren eta gorputzaren artean. Bai hasierako tekstuarekin eraman detela fisikora, baina baita ere alderantziz. Baita ere dakar nire eguneroko barne gatazka. Noiz amore eman edo nola amore eman. Etzi, gustatuko litzaidake biharko utzi deten guztia gaurreratzea.